Hori da, gainera Iñigok aitzakiatarako lekurik ez digu uzten. Edozein momentutan eta edozerrekin ariketak egin daitezke, ahaztu gimnasioko makina sofistikatu horiekin, ze aulki batekin ere egin daitezke ariketak. Hemen da, eta gaur ekarrirot, erakusteko bat ez aldala, ez? Aulki arrunt bat? Hori da, danotak hauena, ez duk birreixelako tramankulo berezirik, ez gimnasioko tablak, ez aulki batez. Zelan du daiteke aulkiarekin, Iñigo? Hombre, pioa gauz ez da, lehenengoko ingoen esan ikusi nire aulkixe gordan etxeko, bai? Bai, noski, bai. Da gero gaur ekarriro buenak izango hori, hainka etxeko pare bat ariketa, abdominal lantzeko beste pare bat, eta geure besuk eta bizkate goitxipe, paparra eta lantzeko beste bi ariketa. Primeran? Sei bat ariketa. Hanketatik hasiko gara? Bai. Zer egin daiteke, aulki batekin gure hankak lantzeko? Bai, edozeinek eukilegen, horre tertulu izan da zen, edozeinek etxeko modu, gaur etxea juten dizenin. Bai. Azkan iramen baside bizkat pasan aztine esplikatzen duen pilatesaz azitxo, bai? Jarriko inan, hain kalaro eta marba gerradora, kolpen gobentzan, nahi da benak ondo oiata, ero bestelan, bizkarra norberak zuzen mateniu, kolpein, da hasiko ginen, bai, hainkak lusatzen, hau izango zen estentzinoi bat, belaunan estentzinoi bat, bai, da hauzelan ego duen gorraua, bisekin, bai? Hala induko ginen, da bisekin. Bizkak gorraua ingo bat duen, hor da gau. Zenbat aldiz egin behar da hori, Iñigo? 10 amai bat. Eta zer lantzen dugu horrekin? Hainkabako txaz, hemen, kuadrizepsa, bai, geure izterrangoiko aldi. Beraz muskulo bardinaz jarra itxute, beste hainkako ariketa bat ekarriro, bai? Da hau izango zen, hasi heinke bai behitxik, hainka lauta markadora ipiniko neban, esku lusatuko neban, da azke indengo neban, beti itxuen duen ariketa zipu bat. Ez da ariketa bat, baina batetik amarrera etxemaro, bi ariketa bat itxuen. Zutitze utzak. Batetik amarrera? Hori, ipurdixaz ikutu, bizkarra zuzen, da hortik gora. Bai, ikutuko neban, bizkarra zuzen, da hortik gora. Eta horre ere izterraldea landuko genuke. Hemen bez, hartuko inan, ja, kuadrizepsa eta geure bizkatapurtxo bat ipurdixeko hortzen. Bai, daugo oso ondora, batez be, hirugarren adineko gaztik, txinetxeko ariketa oso on bat, bai, sofan ordu bete inde gero, altzen biro. Bai. Bale, gero jarriko inan ostabe, beste bi ariketa esango txuat, batez be, abdominala lantzeko, bai, geure faji izan gendune, pilateseko faji. Hanketatik abdominaletara pasako. Hori da. Hauen goble lehen simple, bai, deixangora. Horpukin ipiniko naz, lauta margradora, kolpe, beti lagundute, bai. Eta beti bizkarra zuzen, noski? Hori, bizkarra zuzen da lagundu atzetik, gero norbera beran gustora. Daingo endun, 80 margradotik, gora. Bai, ikutu, gora. Osta bengo endun, ikutu, gora. Hau gorra hau etxeko, bai, ikusten barot danok ez gabardina, baina, bueno, hau errez etxen dut. Bai. Piniko noan eskukor, airin, eta eta bi besoekin indarra ginez. Eta eutzengo neban. Muskulo barriñana implikaten, baina airina, bai, ikusten da morun, airina. Gatxago etxeko, bai, ikutu, gora, hor. Eta horiekin sabelaldea, abdominalak, horiek landuko genituzke. Dana ingo dut, abdominalak. Gero iakun goinan besuta, jagar nazi behazia ez da berotzen. Gero iakun goinan besuta, bai, hamen txipinikot. Besoak. Bai, jaziko goinan eskuk ipini, aurkixan amatxoeran. Bai. Errezen hasiko na, 80 grado. Bai, hainkak ipiniko txuaz, egoki, dengona, bizkarra zuzen, ipurdixaz bera. Hori ja zaltxamarra, da hortik gora, bai. Da hor ikusten da morun. Eta hor zelantzen dugu besoetako zeinalde. Bai, atzeko aldi, tricepsa izango zana. Tricepsa. Hartzot arnazi, suabe, bota timbri. Hau gorra guan airotela egin eike lusatu, bai, ero oso osorik. Bai, hori ja profesionalentzat utziko. Hau ja beste kontu bat da. Hau ze, egunero da zure proposamen hau egitea? Nik egon neban, astin 3 bidarrero. Beste ariketa batengo neban be bai, izango zana, Jaime hau oso ona, bai, gerritxi gora. Horre, eserita egoten zareten erako? Bai, izango zan bardine, baina aldrebez. Eta ingo neban flexinoi bat, lurri nengoan neban morun, baina igual lurri baino errezagoa. Bale? Beste aukera bat. Tricepsak lantzeko. Da, paparra bai, apurtxu. Beraz, hastian 3 alditan, eta zenbat denboran egin daitezke hauek? Honek, 10 minutu eromoten bat, zau, 15, hor. 10-etik 20. Hankak, abdominalak eta besoa. Eserita pasatzen dugun ontzat oso aproposa, Bai. Zuentzat ere bai, zuek ere demora asko pasako duzu, eserita, Bihar egin duzula prueba, behon deizula, Eta ez da gauza askorik behar, Ez da bez. Aulki batekin, nahikoa. Baina kontu zibili, Aulki sendo xamarra izan da gila. Hori da. Bestela, aulkia ipurdiz gora joaten bada.
Bai, bazpare, ondo tenkatu. Ondo helduta, bai. Baina, batzuetan nola izaten den, Inigo, gauza askorik ez da behar, aulki bat nahikoa da. Aulki sendo xamar bat. Da hemen, 20 minuto holan edo 10 minuto lan ondo estutu lehike, oso ondo. Gaur egin duen ariketak etxen, edo zeinei estutuko modu. Eta Ursoa jarriko zaigu, atzealdeak eta gerrialdeak eta... Ni hemen jarriko naiz. Azken aulku bat, Inigo? Nik horretxe lako neban, gero eraz, beste aulku bat izango zen, lehen usai komentatzetena, igual, espagat indar nahiko, bai, sentadiak, hemen etxi bai, lagun dut apurtxuet. Hori oso erraza da, eta... Hori izango zen aholku bat, espanaka pasa. Sentaila modu hori nahikoa. Ergi bai, hori ez eskerrik asko, Zeuri,